Kaixo, Mikel. Kaixo. Zemur. Ondo, hementxe. Bai, ondo. Jo, mila esker etortzeagatik benetan. Bai, ez da, ezerreku guztua. Mikel, zagauztaga zaiteu, hau jaizortzailea, noletan nahizen zinen mundu honetan. Ba, bueno, gure etxean beti izan da fisio bizkat, ez da? Mundu horreako, nire inguzuko dira izetatarrak. Eta, bueno, ba, hortikan bide horrekin aitak eta lagundu ziren, eta, bueno, hasi ginen, nita nire lehenguzu bat. Eta, bueno, hortxe segitze du. Eta nunik dato urra ez zena. Urra da gure baserria. Bai. Zina izen baserria. Bai. Baserri bezizea orduan. Bai, hoi da, baserria, luzigia. Familia txikitatukizu, hau jaizortzeko zaletasunero profesioa igual, gehiagi esatea lutzatuko afizio hau, ze jaso duzu hau jaizortzeagatik. Bueno, ba, nik uste gauza asko, ez da, arregazutzetik Euskal Herri iladana ezagutu deu, gero nik maiteten kirola da azkenian, oso guztua praktikatzet, eta, bueno, ba, gauza asko jaso jut. Plaza pila bat zapalduko zenitun, ez? Bai, egia esan Euskal Herri ila osua ja zapaldutak hau, eta bai, hori ere aberazgarria da oso. Bogizu zutani ustet edadekoak gehala, ni hogeita urte ditut. Bai, behitu, nire bai. Eta zure bai? Bai, 86 altzea. Zazpi. Bai, ni 16koa. Ni hortzaiak. Hortzailekoa. Ni txikiago, jabetu hartu Gazteo, bai, hoi da. Ondo bolatzea, lagogeita hamarkadeko azken urtean jaio gineanok ondo bolatzea. Hori da. Noiz hasi ziren plazak egiten? Ba, ni hasiko nintzen plazak egiten 15 urtekin. 15 urtekin juntzan Igeldoko Harriamen Donostiako txapelketara, eta hori izan zen nire debuta. Eta hauekin kontzientezea ze iten nahi zean. Bai, egile esan azken urte hau niretzako oso ona izan da, ezta? Momentu honen naho, eta bai, kontziente naiz, baina bai, bakit hemen segitzia oso zaila dela. Azkeneko urtea esan duzu, nik esango nituzke urteak plugalean zogetuk okerezu bainago lagutetak garaipen batzuk lotu dituzula esate beterako agri txikien txapelketa, Bai, Euskal Herriko txapelketak azkenengo 4-3 irabazitut, eta bai, egite esan alde hortatikan urte hona dijoaz. Baina bai, berezik igual azpimarratuko nuke azkenengo urte hau izan dela niretzako politena. Baina, entrenamendu eta lan pila bat egongo zen atzetik, ez? Bai, egite esan, oain asko hain naiz entrenatzen, ilusio handiak nago. Eta, bueno, bai, hor lan asko dago, gero txapelketan azkenen lan motza izatea, baina aurretikan ordu askoko entrenamentua daude. Eta nola antolatzen dituzu saioetako entrenamenduak, ze entrenamendu guztiak ez dira beginak izango, ez dute gauza bera ezugituko, nola antolatzen zera? Bai, bueno, azkenen, más o menos planteatu ite deu, karo gu harri jasotzaileok batzutan ibiltzegarri txikiakin, beste batzutan handiokin, orduan preparamentua oso desberdina da
segun ze txapelketako. Teknika diferentiak ere harri kubikuak, bolak, zilindruak dana diferentia da, orduan. Planteatze dugu, igual harri handi xamarra baldin badia, igual pesa gehiago iteitugu, eta harri txiki xamarra baldin badia, igual mendilan eta korrika ibiltzekea gehiago. Eta zera gehiena erabiltzen duzuena pisua edo aurrien forma. Nola, barkatu? Zerrena gehien erabiltzen duena saioari edo zenbat kilo dituen edo kagatua da edo borobila da. Boro ja batez ere hartuta dazkau, teknikak ikasita dazkau, eta ja nire ustez bastante ondo moldatzen naizela danakin, eta hor alde hortatik ondo ibiltzen naiz. Zer eduki behar da kontutan gehien bat aurria jasotzeko garaian? Nik uste preparazio garrantzitsu bat eraman berdala lesioik izateko. Formatu inberdezu, harri txikiak inazio, niretzako bentsat harri txikiak inazio bertzea pixkanaka. Eta bai lumbarak, bizkarra, pixkat muskulatura inberdezu eta gero ja hasiko zea mejoratzen, baina pixkanaka jun berdan ikuste. Eduki dituzu lesiorik? Ez, hola lesio garrantzitsuik ez dut euki. Egile esan, suertia dakat. Euki ditut oinaze txiki batzuk, baina ez, lesio importanteik ez. Zera zuretzako aurri txikien txapelketako garaia izatea? Niretzako amets bat, ez da. Bai, txikitan harri jasotzen hasi ginean enun sekula pentsatu lehingo, ez da. Horta aiatzia eta guain amets bada, niretzako. Igeldon ere ez zenuz zerbait irabazi? Bai, Igeldon 15 urtekin junitzan, eta gero uste eta 22kin txapela jantztia lortu nu. Plazak, guazen plaza asko egin dituzula esan duzu. Guai plaza bategatik galdetzen baduzuz, zein datuko gogoga. Plaza gehi gustokoena esatezu? Edo etortzen zaizuna gopatean burura. Nik uste Donostiko Igeldoko harria oso plaza garrantzitsua da, nik uste harri jasotzaile danontzako, ez da? Hemen abuztu horietan txapelketa harri jasotzeko importantena ez baldin bada, importantenetako bat izango da. Eta bai, nik uste harri jasotzaile danon burutan daola plaza hori. Zu, Mikel, plaza batea zoaz, saio badakazu, plaza batea zoaz, eta zer lehenengo gauza egiten duzuna. Gu jutegea gure taldiakin, normalian harri jasotzaileen mordu izatea, laguntzaileak eta zeak, eta aurrenengo gauza izatea jun, ikusi harriak eta deskargatu inberdan nahin, eta kafe bat hartze du. Piskat lanian sartzeko. Tipikoa, kafea. Hori da. Bai. Zer musika entzuten duzu, guaina pasako gara baina Mikelen bizitzaka. Zer musika entzuten duzu? Nik entzutet euskal taldiak, batez ere gustatzen eskit, Zeharroten 13, gero Kaotiko eta horiek gustatzen eskit, Brigade Lokos, eta gero trikitisa pixkata hitzet. Solano eta hauek. Hori da. Kontzertuta jutezea. Ez, enaiz askota juten egile zen, baina gustatuko litzaik juten. Zagautzen egiten zen, ogainelak eta egiten baina hitz egin kontzertua anestesia eta hauek. Ez dakit. Leno egiten igual. zen. Enaiz guatzak. Gero, ez egun harrapatu
gurea bakara. Hori da. Zer bugu esango zenuke daukazula hauek jaso zaile munduan. Bueno, nik helburua dakatena segitzia mejoratzen eta hor mundu hortan disfrutatzen jarraitzia, ez dakatola helburu berezirik zehatzeko. Gozatzea gehien bat, Bai, azkenen hortako ibiltzea ez da. Ez gira hortikan bizi eta hobi bat bezala da. Nola ikusi berako genuke publikotik hauek jasotzen zailo bat, ze gure kultura da, gure kirola da, baina badaude batzuk pentsatzen dutena, hori logotzeala gauetik egunea, eta ez da hola, ez? Ez, beste kirol bat bezala da, oso demo asko eskatzeu, eta beste kirola bezala azkenian hor punta ailatzea asko kostatzea, pixkanaka astean gauz bada eta hor jarraitzia ez da erresa. Kirol polit ontaz apagite zegoen ikasitaraka edo egin da edo. Zer nolaz ikasita nola? Ikasita ziklo bat edo bat. Nik ikasi nun ziklua mekanizado eta tornerua naiz gaur egun. Tornero ibiltzen naiz, ikasitakoa lana lortu nun, ikasitakoan da hor segitzen lania. Zergatik mekanizado? Bueno, nik uste dala arlo bat salida asko dazkana, ezta? Gehien bat beti ongoa lana, orduan ni enitzan oso ikasle hona, orduan pixkat alperrea jo nun eta errexen nahi nun eta bueno, lanea. Zer juntzina, Salvatore Michelena ba? Bai, hori da, ikastola. Zagautzen dago. Bai, hori da. San Pelaio auzoa. Hori da, San Pelaio auzoa. Eta ono ezagutzen dut. Bai. Zagaur. Bai, toki politia da, toki politia. Eta ondatzen ere, ibiliko zea Malekoian eta, Bai, nik mendialdea gehiago jotzen, baina, ibiltzea, batzutan ibiltzea. Gero, esan duzu, baserrian bizitzea, Bai, hori da baserrian ibiltzea eta hortxe, handikan mendila errexo da kalta, mendira jotze du. Baina, zigunago guzti hontaz gain, zure denbora txiki eta labur horten berdituzula zure zaletasunak segutatzen zaizu egitea. Nahi asko zaletasun gehiagiak gauza honeko. Nahi gustatzen eskit, eiza, arrantza, mendian ibiltzia eta danetik. Egia esan, mendiakin da naturalezakin lotuta daun, dana. Edakit hogeita bost urte dituzu, Hogeita bost urte dituzu, baina nola ikusten duzu zure burua hemendiok. Edakit bost pasei urteta. Zer gustatuko litzazuke egitea edo burutzea? Bueno, hor segitzia, ezta? Ni guain naon situazio igualian guztuan itzak hemendik 6 bat urtea, lezioik ez izatia, harri jasotzen gozatzia, guain arte bezala, eta hor txegitzia mundu hortan. Gizakia zera, zure eta suposatzen ez, Mikelek ere edukiko ditu bere kezkak, bere egonezinak, bere gaueko ez beti baina, batzutan lo egin ezinak, zentzuk izan daitezke bizitzako memoriak, zer kezkatzen zaitu. Bueno, mundu honetan asko igual Rusiako gerrak, o Ukrainako gerrak.
Eta olako gauzak, ez da, ba, kambio klimatikoak, eta olako gauzak, ez dakat ola beste kezka ola berezirik momentu hontan, baina bai, dano dazkau gure kezka txikiak. Mila eskak etortzea batxe benetan. Bai, ez da ezerre guztua. Mila neko diago, agur bai, gure ikusile. Hori da. Agur! Agur!